nuke esango historia, baina Laudion gertatutako eta inguruan ere gertatutako gauza batzuk agertzen dira, eta horiek nolabait ere lotuz edo arilkatuz, ba, novela moduko zerbait egin dut, besterik ez. Esaera batzuk benetakoak dira, gertara batzuk ere bai, baina beste batzuk apainduak, pixka bat aldatuak ere bai, eta denetari dago, ez? Baina hor sustraian edo erroan benetako historia da. Benetako historia batzuk daude. Aria pertsonaia da, ez pertsonaia, ba, Espainiatik etorritako etorkin bat, aspaldian, Frankoren garaian, ona lanera jende asko bezala etorretako bat, eta horren historia, ez? Nola etorri zen, zen nolako giroa aurkitu zuen hemen, nola sartu zen poliki-poliki gure giro horretan, ez? Eta zen nolako tirabirak eta ikamikak sortzen ziren gizartearetan etorreretakoen artean eta hemengoen artean eta beste batzuen artean eta bai, eta horren aritik ba, eleberri bat, novela antzeko zerbait osatu dut. Laudion kokatua badago ere, hor agertzen diren gertakari batzuk beste leku batzuetan gertatutakoak dira. Eta hor nahasita edo hor nolabait ere indarka sartuta bezala daude, ezta? Ez dira hemen gertatutakoa, hemen txe bertan, Laudion bertan gertatutakoa ez dira. Baina nolabait ere Euskal Herrian gertatu diren guztiak eragin handikoak izan dira Laudion bertan ere bai. Eta beste batzuk Laudion gertatutakoak eta inoiz ere aipatzen ez direnak. Edo oso gutxitan, edo ahaztuta ditugu, edo ez dakigu askotan zalantzak ere izan ditundik, ea benetan gertatu gota ziren, edo gezurrez entzundakoak gota ziren. Helburu batzuk izan ditut. Lehenengo eta behin, lehenengoa, nire ustez garrantzizkoa, gaur egun bada gure gizartean ez Laudion bakarrik Euskal Herri osoan ere eta Espainian ere bai, relatuaren borroka edo batalla del rato, ez da esaten dutena, ez? Bueno, nor kontatu behar duen gure historia, eta nire ustez euskaldunok geure historia geu kontatu behar dugu. Bai? Orduan, errelato horren inguruko borroka hori nolabait ere guk irabazi behar dugu. Bai? Eta horretarako izan da, alde batetik guk kontatu behar ditugu hemen gertatutakoa. Bestela, beste batzuek kontatuko digute gure historia, eta hori ez dugu onartu behar. Bigarren aldetik euskararen mailan, ez? Euskara hor oso euskara berezitsua da, bai? Euskaraldetik hitz berri batzuk eta bar eta hor nik beste ikuspuntu batetik euskararen egoera nolabait ere ez dakit salatu nahi nuke, ez da, bai? Alde batetik euskara degradatzen ari dela uste dut neurri handi batean. Nire ustez, euskara nolabait ere erdararen morroi bihurtzen ari gara, neurri handi batean, edo neurri txiki batean eguzu. Eta nik horri aurre egin nahi diot, bai? Nire ustez hori ez da bide egokia. Euskara prestigiatu behar dugu, eta askotan ez dugu prestigiatzen. Hor ikusten da, horregatik erabili dudan euskara horretan. Hor beste esaldi batzuk erdaraz ere tartekatu ditut, eta tartekatutako esaldi erdarazko horiek akatsez beteak daude. Eta akats horiek denon ikuspegitik onartezinak dira. Eta nire galdera da, zergatik onartu behar ditugu berriz euskaraz egiten diren hainbat akats eta akats. Hirugarren helburu bat izan da, nolabait ere euskaraz gero eta gutxiago irakurtzen dela entzuten dut. Eta, bueno, gero eta gutxiago irakurtzen bada, gero eta gehiago bultzatu behar dugu irakurketa hori. Eta horretarako, euskaraz irakur dezagun, euskaraz idatzi behar dugu. Eta idatzi behar dugu, ba, bueno, alde guztietik, idazle honek idazten dute, eta idazle kaskarrok ere idatzi behar dugu. Eta beste novela bat ere badaukat, hau baino lehenagokoa, baina hau baino zailagoa delako, ez dute argitaratu eta ez dute kareratu. Baina badaukat egina eta bukatua aspaldian, ez? Hau nolabait ere proba moduan egin dut, eta hau onik edo ondo gertatu ezkero, bigarren horrekin ikusiko dugu zer egiten dugu, baina badaukat beste bat egina. Hau baino zailagoa, sakonagoa ere bai, eta nolabait ere funtzean antzekoa. Esan nahi dut pertsonaia baten historia eta egoera, Euskal Herriaren egoeraren barrua. Euskal Herriaren girotua, bai, bai, hori xe, bai. Beste goza bat ere egin nahi, esan dizut liburuaren aurrealdeko edo lehenengo argazkia
bai. Gasteizen hil zituzten langileen bai. Irudia da. Bai. Nire ustez omenalditxo bat egiteko asmoz egin dudana. Eta atzean Altsasuko gazteen argazkia dago. Eta liburu hau Altsasukoen aldeko aldarrikapen bat ere izatea nahi nuke. Bai? Eta nire ustez Altsasukoek merezi dutelako, ba, liburu honekin zerbait irabazi ezkero, nik behintzat Altsasukoentzat edo emango dut.